ikerketa proiektuaren emaitza da. Berritek proiektua 3 urte luzez, 3 urteetan zehar garratutako proiektua da. Esan dago, nolabait 2002an abiatu denuen ikerketa bide baten azken urratsa dugula. Lehenengoa izkin izan zen, urrena anitz, berbatek azken horrekoa eta azkena berrik. Zein izan da berritekeen helburua? Berritekeen ikerketa proiektuan hizkuntza ahots eta utilia teknologiak ikertzen eta garatzen jardun dugu, eta gurekin batera, Juliarekin batera, beste gazkide batzuk ditugu elkarlanean. Euskal Herriko Unibertsitateko ISA eta Aula ikerketa taldeak, Nikoteknika lau eta Teknalia. Esan behar dago ere, berritek berratu alizateko edo lan egin alizateko gazkidetaz gain, beharrezkoa izan dela erakundeen babesa, eta horretikan gure aldetik eskarak eman behar dizkegu Eusko Jaurlaritzako ekonomiaren garapen eta lehiakortasun sailari eta Eusko Jaurlaritzako hizkuntza politika eta kultura sailari. Azpimarratu nahiko genuke ere, berritek etortek proiektu deialdiaren barruan finantzatutako proiektua izan dela, etortek ikerketa estrategikoa laguntzen du, eta berritek izan da hizkuntza teknologiak oinarririk izan dituen ikerketa proiektu bakarra. Berbiteken beraz, bi ardatz edo bizutabe batu dira, alde batetik hizkuntza teknologiak eta lehen ez eta aipatu, berbiteken egindan ikerketak hizkuntzen industriaren barruan edo hizkuntzen industrian aplikatzeko lan eginda. Piskat markoa aipatzearen, hizkuntzen industria Euskal Autonomia Erkidegoan sektore garrantzitsua da. Iazko datuak ikusita 2014an 280 milioi euro fakturatu zituen sektoreak, eta horten ezautu berri dugun RIS3 espezializazio adimendunaren estrategia berrian edo aipatzen diren ondo dakizkitu danak zientzien diren lehentasunezko hiru ardatzak, biozientziak, energia eta fabrikazio aurreratua, baina egia da plan horretan ere aipatzen direna hainbat lurralde aukera, eta horien barruan badago bat, Aisigalia kultura entretenimendua, eta horren barruan aipatzen da hizkuntzen industriaren sektorea. Aipatu nahiko genuke, halaber hizkuntza teknologia sektore hizkuntzen industrian aplikatzeaz gain zeharkako arloa ere badugula. Eta beste sektoreetan teknologiak, baliabideak eta herramientak garatu ahal izateko, kasu askotan hizkuntza teknologiak beharrezkoak ditugu. Bi adibide ematearren, osasunean adibidez, historia klinikoetan dagoen informazioa erraldoiak kudeatu ahal izateko hizkuntza teknologiak behar ditugu. Eta pertsona eta makina baten arteko elkarrizketa naturala garatu ahal izateko hizkuntza teknologia beharrezkoak dira. Hortaz, hizkuntza teknologiek badute paper garrantzitsua ere beste teknologia garatzeko garaian. Europa mailan askotan hizkuntza teknologiak garatu edo aipatu izan dira hainbat gaitaz hitz egiten dagoenean. Europa eleaniztuna, hizkuntzen arteko ikaskuntza eta informazioa, mugikortasun jasangarria, eta bar. Ondo dakigu, ingurune edo realitate eleaniztun hori Europan ez ezik hemen gure artean ere badugula. Hortaz, errealitate hori nahita nahi ez guk ere kudeatu behar dugu, eta gure realitatean noski euskarak presentzia berezia. Esan behar dago, euskara lagu dugula bereziki berritik proiektuan, ez da hizkuntza bakarra izan noski. Beraz, aurrera begira ere, gure artean dugun errealitate hori, eranizten hori gero eta modu erainkorrenean kudeatzeko beharrezkoak izango ditugu hizkuntza teknologiak. Hortaz, horietan ikertzen eta garatzen jarraitu beharko dugu, eta hortaz, lortu beharko dugu berritek izatea puntu eta segira bat hau da. Berriteken ondoren, beste ikerketa proiektu batzuk ere egon beharko dute hizkuntza teknologietan lanean jarraitu ahal izateko. Eta horren alde egingo dugu lan. Voy a hacer ahora a continuación, voy a hacer un... Danori, eskerrik asko, etorri zareten guztioi eta bereziki hemen ordezkatuta zaudeten eta Berbiteken egitasmoan parte hartu duzuen agente teknologiko aipatu ditu lehiek ez, Berruia Fundazioa, Euskal Herriko Unibertsitateko ISA eta Aula ikerketa taldeak, Nikoteknika lau eta Teknalia zentroa. Urteetako segida duen ikerketa lerra aurkezten ari gara hemen, 2002an, lehen aipatutako izkin 21 proiektuarekin hasitako ikerketaren jarraipena dugu Berbitek proiektua. Ikerketa proiektu horiek guztiek gure esparruan eta testuinguruan hizkuntzen teknologia
hizkuntzen industria garatzeko helburu izan dute. Beti ere eta bereziki euskara hizkuntza izan dutela lan ardatza. Lan garrantzitsua da euskara IKT-etan integratzeko egiten ari zaretena. Argi dago horri esker, azken urteotan euskarak presentzia handiagoa duela hizkuntzen industrietan eta ondorioz gure gizartean. Euskara eta teknologia uztartzen dituzten ekimenak, ikerketari lotutako ekimenak hain zuzen, ezinbestekoak dira gure hizkuntzaren garapen teknologikorako. Poztekoa da, beraz, ikustea Berbitek proiektuan aritu zareten agente teknologiko lan emankorra egin duzuela eta egiten ari zaretela. Esan dezakegu, Berbitek babesten duen ikerketa lan lerroa ekarpen garrantzitsua dela euskararekiko. IKT-ei dagokienean munduko hizkuntzen artean bere lekuak gero eta handiago izan dezan. Izan ere, Berbitek proiektuak landu dituen arloak, itzulpegintzaren inguruko teknologiak, edukien ingurukoak eta hizkuntzen irakaskuntzaren ingurukoak. Ezinbestekoak dira gaur egun edozein hizkuntzarentzat bizirik eta indartsu egon nahi badu. Euskararen erabilera areagotu eta sendotu behar dela esaten dugu denok behin eta berriro. Eta hildo horri jarraituta ari gara lanean hizkuntza politikarako sailburuordetzan. Izan ere, hizkuntzaren erabilera erraztu behar da, batetik euskara erabiltzeko aukerak sortuz eta erraztuz eta bestetik tresna egokiek eta erabilgarriak eskainiz. Hori dela eta, teknologien garaian euskara tresna teknologikoetako hizkuntza izan behar da, gainerako hizkuntzen artean. Erabiltzaileek hala nahi izan ez gero, tresna horiek euskaraz erabiltzea aukera dezaten. Denok ondo dakigunez, gaurko gizartean edozein hizkuntza bizirik egoteko IKT-ak estrategikoak dira. Horregatik, Euskal Jaurlaritzak ahalegin handiak egin ditu eta egiten ari da euskara teknologia horietan integratzeko. Horrela, legealdi honetan azken 3 urteetan 2010-tik 2015-era, Hizkuntza Politikako Sailburuordetzak euskarako IKT sustatzeko 2.422.500 euro banatu ditu IKT izeneko dirulaguntza deialdiaren bidez. Horri esker eta arlo horretan lan egiten duzuen agente teknologikoei esker, gaur egun asko dira euskaraz erabil ditzakegun tresna teknologikoak, sistema eragileak, bulegotika paketeak, telefonoetako menuak, itzulpen automatikoa eta bestelako internet lanabesak. Azken urteotan guztion artean egin ditugun ahaleginen fruitu dira horiek guztiak. Aurrerantzean ere beharrezkoa izango da ildo horretatik jarraitzea eta guztion indarrak eta ahaleginak uztartzea. Beharrezkoa dugu beraz hizkuntzen teknologiak euskaraz garatzen jarraitzea eta gure gizartean elebitasuna eta lanbiztasuna sendotzea, baita hizkuntzen industrien bidez. Beraz, hizkuntza politikako sailburuordetzak animatzen zaituzte ikerketa eta berrikuntza uztartzen dituzten proiektuetan lanean jarraitzera. Lan horien fruituak etorkizunean hurbilean geure gizarteak behar diten tresnak edo lanabes bihurtu beharko dute eta. Bide horretan, lankideretzako prest gaituzue hizkuntza politikarako sailburuordetzak. Ez izan zalantzarik. Besterik gabe, eskerrik asko berriro ere Berbitek proiektuan lan egin duzuen agente teknologiko guztiek. Eskerrik asko. Hizkuntzen ikaskuntzan lagunduko duzuen tutore pertsonalak. Ez da, online dago eta ikusi dugu. Demo bat da neurrixen, ikusi dugu. Besti gabe perfektua besti bezala, baina katxaketa ditu, baina erakusten dugu bizkat zer hileken teknologia hauekin. Hau da, 3 dimentsiotako avatar bat, ez da, pertsona baten irudi bat, berak hauz itzen dau, hitz egiten dau, euskeraz, eta berari be hauz egiten dutzeu agindu bat edo konsultak eta euskeraz. Konektatzen, edo hasieratzen segundu bat ez dira dutxu. Eta berak indikaiken gauzak dira, ariketak, hauzin, iztegixen hitz bat bilatzeko esan, deklinabide kontsultakin, zenbakiak edo datak edo nola idazten dira, baina hasiko naz berakin eta ikusiko duzue hobeto zer egiten da. Igor.
Gramatika. Deklinabidea. Laugarrena. Ez. Bai. Hiztegia. Mikrofono. Ez. Bai. Zenbakia. Bederatzi, 3, 4, 5, 6. Ez. Ez. Bueno, orduen, hau demo bat besterik ez da, esan nahi dut hau, ez da benetan euskera ikasle bati lagunduko duten zerbait, baina online jarri dugu demo bada, jentiak probau deixen eta ikusi deixen, hizkuntza teknologiekin ze gauza inaldien eta espero duenak laizter egiko dienak, ez da, benetan espero teknologia hauekin, demo hauek duen moduen, laizter benetako aplikazioak sortuko diela jentiak erabiltzeko, enpresek erabiltzeko eta benetan gizartean eragina eduki dixien, hemen ikertu eta garatu ditugun teknologia.